Artur Masek esan du Kataluniak Espainia maitatzen duela, baina dagoeneko estatuan konfiantza galdu duela. Horregatik, 2014an kontsulta egingo da Katalunian. La consulta s'ha de celebrar l'any 2014. Transizio nazionalerako aholku batzordeak galdeketa egiteko bost bide proposatu eta behar bezala argudiatu dituela gogoratu du presidenteak. Eta urtea amaitu baino lehen... Abans de final d'any concretarem la data, el contingut de la consulta, per tant la pregunta... Kontsultaren data, edukia eta erabiliko duten bide legala zehaztuta egongo dela ziurtatu du. Artur Masek esan du, Espainiako gobernuarekin galdeketa adostea dela lehentasuna, baina... Si es pretén silenciar la veu... Eskura dituen baliabide guztiak erabiliko ditu presidenteak, katalanen ahotsa isilarazi eta bozkatzea eragotzi nahi badute. Eta baliabide horien artean, hauteskundeetarako deialdia aipatu du, zehaztu gabe, 2016an izango den. Kataluniako prozesu nazionalaz gain, ekonomia eta krisia ere izan ditu izpide Artur Masek. Artur Masek bere hitzaldia bukatutakoan talde parlamentarioekin bildu da eta talde parlamentarioko kideek txalo beroarekin jaso dute Artur Masen hitzaldia. Ondoren, beti gertatzen den bezala oposizioko taldeek komunikabideon aurrean lehenengo balorazioa egin dute. Eskerra Republikana pozik azaldu da Artur Mas presidenteak egin duen hitzaldiarekin, batez ere 2014ko konpromezu hori mantendu egin duelako eta urte bukaera baino lehen kontsultaren data eta galdera zehaztuko direla esan duelako. Gainontzeko alderdiek, pentsatuko duzuen bezala, oposizioko taldeek direnez kritikatu egin dute sozialistek oso gogor, hala ere esan beharra dago, sozialistek onartu egin dutela, oraingoan Artur Masek garrantzi handiagoa eman diola ekonomiari, eta alderdi popularrak esate baterako esan du dezepzio handia izan duela gaur Artur Masek egin duen hitzaldi honekin.